aldarrikapen nagusia maiatzaren lehen honetan da Nafarroan 1.500 euroko gutxieneko soldata propioa edukitzea, eta horrela ematen diogu jarraipena martxoan 17ko greba orokorrari. Zoritxarrez, Nafarroako parlamentuan PSN kontigo zurekin Alderdi Popularra iBox gure aldarrikapenaren kontra bozkatu zuten, eta horregatik interpelazio zuzena egin nahi dugu Txibite lehendakariari, eta Txibiteri eskatzen dioguna da UGT eta komisionesen jarrera zentralistatik aldentzea eta aldarrikatzea Nafarroa bere gain hartzea gutxieneko soldata propioa sartzeko eskuduntza. Horrela, lortuko genuke lan merkatuan okerren dauden pertsonen bizi baldintzak hobetzea, batez ere pertsona migratuak eta emakumeak. Gaur egun Nafarroan daukagun arazo nagusia aberastasunaren banaketa da. Azken hamarkadan ikusi dugu nola enpresak beren irabaziak biderkatzen dituzten bitartean, Nafarroan gero eta jende gehiago pobrezia egoeran dago. Eta horregatik oso kritikoa gara Nafar gobernuak eta EH Bilduk lortutako akordio fiskal horren arabera, enpresak Nafarroan zerga gutxiago ordainduko dituztelako. Eta behin zoriendu nahi ditugu Nafarroako zahar egoitzetako langileak. Lortutako hitzarmena itzela da maiatzaren lehenaren testuinguruan, eta balioan jartzen dugu lehenengo Nafarroako hitzarmena delako, eta horrela izanik hobetu ditugulako langileon baldintza. Europa mailan gastu militarra igo da, Espainiako estatuan ere bai, eta ikusten ari gara Iberdrolak bere irabaziak, inoiz ezagutu ez dituen irabaziak batu dituela, eta Repsolek ere irabazien 154 izan dituela. Beraz, argi dago, gutxi batzuen esku geratzen ari direla etekinak, eta horren truke langileok prekarietatea jasoko dugula. Langabezia, eta ikusten ari gara ere, bizitzaren garestitzea ikusten ari garela jada, eta adibidez zerbitzu publikoak ahultzen ari direla osasun bidean ikusten ari garen moduan. Horregatik, eta hortxe doa gure bigarren mezua, langileen aldeko neurriak eta politiko propioak aldarrikatzen ditugu. Burujabetza eta ekonomiaren gaineko kontrol publikoa. Eta horregatik ezinbestekoa da Nafarroan lan baldintzak hobetzea, eta horrekin oso lotuta dago 1.500 euroko gutxieneko soldata. Beste urte batez, gaur, maiatzak bata, Esteila, CGT-LKN, CNT, SK eta Solidari sindikatuok Iruñeko kaleetan mobilizatuko gara langileen eskubideen alde. Gaur, langileok bizi dugun pobretze ikaragarria salatu nahi dugu. Krisi ezberdin eta etengabeen aitzakiapenean. Etengabeko krisia kapitalismoa da. Eta gerrak eta beldurra erabiltzen dituzte gu menperatzeko. Eta kapitalismoaren kontra, gerren kontra eta beldurraren kontra, elkarlana eta klase elkartasuna behar dugu. Maiatzaren lehenean, milaka pertsonak Iruñeko kaleak hartu ditugu gerra imperialistaren, NATOren eta sionismoaren kontra. Ikusten dugu mendebaldeko oligarkiak, Ameriketako estatu batuak eta Israel buru dituela, ari dela mundu erdia txikitzen eta beste erdia krisialdi batean sartzen, eta guztia beraien interes ekonomikoak defendatzeko. Eskalada beliko bat egiten ari dira, ekialde hurbilean eta beste hainbat txokotan miseria, heriotza eta suntsipena zabalduz, eta bien bitartean Europar agintariek, Europar batasuna buru dutela, ikusten dugu gerrarako gastu militarra igo eta igo egiten dutela, eta aldi berean langile klasea pobretzen dutela inflazioaren, lan kaleratzeen edo austeritate politiken bidez. Eta guztia beraien negozioak mantentzeko eta beraien gerrak ordaintzeko beti ere langileon poltsikoetatik.